49. ipuina, nekazaria eta idizko gaztea. Nekazari baserriko batek zeukan idizko mardo, baina alfer eta ezigabea. Uste izan zuen jabeak, askoko zela ezteko ustartzea idi baketsu eta beharrea ohituarekin. Ikusi zauenean idizkoa lepoa garbitu, hasi zen orroaz, ostikoka indarka eta bota zuen uztarria uhalak urraturik. Ikusirik nekazariak idizkoaren izutasun eta eziezina lotu zizkion oinak. Ebaki ere bai, adar biak zorrotzak zeuden aldetik. Hala, adar motzekin inori gaitzik eginetzekion. Uztartu zuen berriz. Idizkoak urratu zituen lokarriak, ateratzen zuen lur hautsa jabeari itxuarazteko bezala. Han ziren putzak, han ostikoak, han orroak, han ahoko pitxa. Haserretu zitzaion nekazariari eta diotsa.